Arratsaldeon eta ongetorri iraileko ohiko pleno honetara. Gai zerrendako lehenengo puntua da 2025ko uztailaren 21ko aktaren onarpena. Ados? Bai. Baho batez onartuta geratzen da. Bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak. Bai. Hirugarrena, Deba Goieneko zenbait udalerrietan kanpo argiteri publikoa berritzeko Deba Goieneko mankomunitatea eta udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren onarpena. Mankomunitateko ez da ditu udaldanak edo iladanak, mankomunitateen bitartez idaeri eskatu zioten laguntza bat argiteri publikoa aldatzeko. Laguntza hori eskuratu egin da, eta orduan nahin udalek konpromiso hartu behar due mankomunitatearekin, bakoitzari dagokion zatie, tokatzen da fetxatan aportatzeko. Hortarako, hartuko onduke konpromisoa hitzarmena sinatzeko, eta alkateari hemen eman onduke sinatzeko. Gai hori bi batzordetan aztertu da, zati baten baita antolakuntzak, bentsa jakitun izan behartzen kortatzaien txostenan berri. Onartzaren aldeko botoak, bago batez. Bai, igual aipatzia urrengoko urratsak izango diela proiektu teknikoa onartzia, hori fintzen gabiz, urrengoko lurralde batzordian ja horren berri emango dugu. Baina aurrera atzegarren izango da aldaketa bat 1255 luminariakoa eta 1.200.000 bueltako kreditua izango da. Horrekin pentsatzen dugu, bere garaian adostu ginen 2030ko aurrezpen eta emisio helburuetara be ekarpen bat izango dela. Baina hori ja proiektua bera eta urrengoko lurralde batzordian konpartiduko. Laugarrena, ikerketza prozedura abiatzea jakiteko udal inventarioan bide publiko bezala sartuta dagoen 1107-0000 Camino de Caserio Eduegi a Caserio Amuski Barbolu bide publikoa ote den. Edo eta baldin badago ondo identifikatuta eta deskribatuta ote dagoen. Eta baita, Gipuzkoa 3.360 errepidetik Amuski Barrera doan bide hormigonatua publikoa edo pribatua den. Eta publikoa balitz non amaitzen den. Baina espedientea hasiko litzeke, audientzia emanez baserritar guzti horiei, eta baita boletinen da publikatuz. Eta espediente horren instruktore, aurrengo idazkarie izatea proposatzen da. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Bosgarrena, 2024ko kontu orokorraren onarpena. Kontuen batzorde bereziak aztertu zituen 2024ko kontuk eta onartzea proposatzen due. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Urrengoa, udal aurrekontuaren 3 kreditu aldaketa onartu die dekretuz, bata 10garrena 20.804 eurokoa onartu zana uztailaren 10-en, besta bat 10.394,46 euroko gehikuntza bat onartzen dana, onartu zana, hau da 12garren kreditu aldaketa eta onartu zan irailaren baten, eta 3garren bat 14garren kreditu aldaketa alde batetik murrizketa bat eta beste alde batetik gehikuntza bat eginez, 15.000 eurokoa gehikuntza auzoetako garraioako diru laguntza
emateko osan, onartu dela, da besterik gabe kontu ematea. Ordenantza fiskalen aldaketa. Ez dakit norbatzak. Bai, zaldeon. Udal gobernuak 2026ko ordenantza fiskalen proposamenan landu ostian eta datu ekonomiko guztiak aztertuta gero, hau da onartzeko ekartzen dugun proposamena. Horretarako kontuan izan ditugu, herritarren zein udalaren egoera ekonomikoa batetik eta kalitatezko zerbitzuak emateko helburua betetzea bestetik. Hori horrela, oro hartasak eta zergak 3,5 igotzea proposatzen dugu. Azkenengo urtietan, tasak eta zergak kapeixan azpitxik igotziak kalitatezko zerbitzuak emoteko esfortzu gehiago egin beharra suposatu dutza udalari. Eta ia aipatu bezala, egoera pixkat egonkortu hala, udalak bere gaitasun ekonomikoa berreskuratzen joan beharra dauka. Hau da, proposamen honen arrazoia. Gaur jakin dugu gainera, iraileko kapeixa 2,9 igo dela. Aurrekari hauekin, eguneraketa itxia proposatzen da tasa eta zerga gehienetan. Zaborran kasuan, iaz lege dira egokitu ostian, aurten tarifa 0,33 igoko da, praktikan mantendu. Eta uran kasuan 2,54 igoera. Etxe-etxeko laguntza, zerbitzuan tasarik ez igotzea proposatzen da. Zentzu honetan, aurten oposizioak inditzuan ekarpenak ezin izan ditugu onartu, aurretik aipatutako azalpenekin bat ez datozelako. Batzutan ez da posible izaten akordio batera iristea, baina eskertzen da proposamenak itxia. Beraz, hau da gobernuaren proposamena 2026ko ordenantza fiskaletarako. Zer azaldu nahi duzu, bozkatzea pasauko, Bueno, proposamen izango litzeke ordenantza fiskalen aldaketa onartzea, 30 egunez jende horren ongo litzeke, eta ez balitze reklamazioik aurkeztuko, behin betirako onartuta ulertuko lieke eta indarren sartuko lieke urtarrilaren batean. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen die 10 aldeko botokin eta 5 aurkakokin. Boto azalpenik. Bai. Nahi ginoan eman gure boto azalpena. Udalak kobratzen dauen tasa eta zergen kalitatezko zerbitzu jasangarriak mantendu ahal izateko balio behar dute. Hori danok ados gaude, dano dakigu eta horrez dago eztabaidarik. Guk ordenantza fiskalen berrikuspen moderatua eta progresiboa proposatu dugu. Familiei gehiegizko kargarik jarri gabe. Proposatu eta nortu duzuen zerga eta tasetan 3,3ko egoera gure iritsiz gehiegizkoa da. Eta dirua biltzeko nahia bezala ulertzen dugu. Datu bezala, eta hori dano dakigu, ze kuadrotan dago, azken 28 urteko KPI, oda IPC, KPI eta ordenantzen igoeren aldea, 7 puntu baina gehiagoskoa da. Udalaren aldea, da, ordenantzen alde. Eta horrek esan nahi du, ordenantzak KPI baino gehiago igo direla, 7 puntu gehiago. Eta oraindik gehiago igo nahi ditugu aurtengo igoerakin, eta horrekin ez gatoz bat. Gure proposamena 2,5ko igoera izan da, aurtengo KPIko hortik ibileko dela, nahiz eta azken hilean 2,9, oinarte 2,5, 2,6, horren inguru ibili da. Uste dugu igoera hori zentzuzkoa dela, 3,3 gure ustez ez. Zerbitzuen kalitatea igoera horrekin bermatzen dela, eta familiei ez zaie jartzen karga gehiizkoa. Guk egindako 9 proposamenetik 8 ez duzue onartu, eta bat, esan duzue, aztertuko dela. Azkar komentatuta puntuak hau ziren. Autoelektriko eta hibridoen presioen gaur egungo mugak, hau da, gaurko bozkar arte indarrean zeuden o dauden ordenantzetan, 45.000 euro artean mantentzia, muga horiek mantentzia.
obarien hartzeko duen, hau da, laguntzak edo obariak jasotzeko kapasa eskubide izateko. Helburua, dano daukau garbi, da auto kutsagarrienak gure kale guztietatik eta errepideetatik kendu, ahalik eta azkarren. Ez asko eman duzu, Harin zerbitzuko tasa 2,5 igotzea, eta ez zuek proposatzen duzuen bezala, 10% eta 100% bitxartean. Ez asko eman duzu. Azokako baserritxarrei igoerarik ez esartzea, eta ez. Establezimenduk irekitzeagatik lizentzi igoerarik ez esartzea, ez eskua. Udal irelekuan igoerarik ez aplikatzea, ez eskua. Udal euskaltegian igoerarik ez esartzea, helburua, beti bezala, euskara ikasteko arrastasunak emateko, ez eskua. Udaleko eta kirol kampuseko presisuak ez igotzearenekin, ados gaude, zuek proposatutakoekin, eta eskatu dugu, egun gehiagotan, eukitzeko aukeria kampus hori, konsiliezinua eta familia guztiei laguntzeko. Hori da, aztertzeko daukagun puntua, daukazuen puntua. Gero, zaborren tasari dagokionez, oraingoz ez igotzea eskatu dugu, eta gehienez 2 hilabeteko epean tasa kalkulatzeko, o berkalkulatzeko, modu berriak esartzeko azterketa bat egitea, hori da eskatu duguna. Gaur egun, ordaindu beharrako tarifa kalkulatzeko orduan, ez da kontutan hartzen herri bakoitzak sortzen dauen zabor kantitatea. Ez da erabiltzen den bilketa sistemaren kostu gabe. Orduan, guri ez zaigu bidezkoa eta jasangarria iruditzen kafe para todos, esaten den bezala, mankomunitatean. Bergarrok, gure kalkulen arabera, gehiagizko tarifa ordaintzen ari gara. Eta azkenik, aurreko urtean eskatu duen bezala, 2016ko erabakia aldatzea proposatu dugu. Adibidez, hartzia KPI-a abuztutik abuztura, edo hartzeko beti urtero epe berdina, eta kontutan hartuta ze fetxatan garen, abuztutik abuztura da azken datua eukiko duguna beti, eta hori erreferentzita hartu tasen igoera aplikatzeko. Nik argipen batzukin notzuko, Martin. Aipatu oso, azkenengo 30 urteko epian, ordenantza fiskalen igoera KPI-aren goitikoa izan dela. Baina tablari eskatuko notzuko azkenengo denbora motzoan behiratu ezkero beste irakurreta bat itxeko aukera moten da bela, nabarmena dala uste dut. 2015an, aldia ordenantza fiskalak eta KPI-aren igoeren artean 11,15%koa zen. 2019an, 11,76koa. Gaur egun, 7,42koa. Horrek zen edo, 2019-tik 2024, hain zuzen be, desberdintasun hori 4,24 jetxi dela. Eta horrek esan nahi da, 2019-tik 2024, ordenantza fiskaletan erregulatzen dien zerga, tasa eta prezio publikotatik udalaren sarrerak 4,24 gutxi hau diela proportzionalki. Horrek sortzen dituen zailtasunekin zerbitzuak mantentzeko eta zerbitzu publikoen kalidadia mantentzeko. Lehenengo esan duzen moduan, kalidadezko zerbitzu publikoak emon nahi baldin baditzugu, oso importantia da diru sarrera horrek mantentzea. Eta dano dakigu azkenengo urtetan, hori baino askoz begitxo igo dela kostuak, bai familizetan, baina bai udalian be, bai zerbitzutan, bai edozein suministrotan eta edozein emon biharreko eskaintzatan. Beraz, itxendan proposamenak ez dau hori soluzionatzen, udalak segitzen dau alde hori mantentzen, eta KPI itxiko balitz 2,9 izan, zuk astilanakin eta asmauna izan duzu zela bukatukan urtia inok ez dakiguna, 2,9 izan da azkenengo datua, 3,5 onartuta 0,6 jetxiko litzake, eta alabe 3,6 izango litzake udalaren saldo negatiboan gelditxoko litzakena 2019-tik ona. Esan nahi dutena da, udalak, eta jakinda azkenengo urtetan egoera zaila izan dela familien dako, esfortzu hori indau, baina ezin dau etengabe mantendu, eta nolabait sortzen dien gastuekin orekatzeko erabaki batzuk hartu beharra dago. Eta oinguan, 2,9 KPI igotzen danean, 3,5ko igoeria proposatzen da. Usto zentzuzkoa azkenengo urtetan hartutako erabakisekin,
eta zerbitzu, kalitatezko zerbitzuak emoteko nahixarekin. Eta jaz, gauza zehatz batzutara juneko nuke, azkar luzatu barik, baina aipatu dituzen neurri konkretu batzuk, eta bat adibidez baserritxarrei zerga ez igotzea, esan nahiko nuke oso kosmetikoa dien proposamenak izan diela. Kasu hortan, 16 zentimo hileko gabitz berbetan. Edo beste batzuk, oin ez gogoan, beste harin zentruan izendan proposamena diru sarreren arabelako eta bai benetan progresiboa dan zerga batera jutia planteatzen da, ixe 3.000 euroko kostua daukan zerbitzu bat pertsonako eta urteko, kasu txarrenian, diru sarrera hundixena dauzkan pertsona baten kasuan, 140ko kofinantziazioa ez litzaka ailegauko. Eta diru sarrera baxua dauzken kasuan 200 izango litzake. 3.000 euroko zerbitzu bat kostatzen dara pertsonako, pertsona askok eta askok, 70 euro inguru urtean pagau biharko lukete. Zene dutena da, udalak eta jakinda oinarrezko zerbitzua diela esfortzu hori itxen dau eta itxen jarraitzuko dau, baina uste dau, ordenantza fiskaletan ezartzen bien kriterioak zentzuzkoak eta koherentiak izan bida diela, eskaini nahi ditugun zerbitzu eta udalak defendu bida dituen baloriekin. Bueno, atzalde hon danoi. Gorka, zuk hartu duzu 2019ko balorea, ez? Segon diferentzia, 11,erdi, ez da? Eta jo duzu 2024an 7,40. Oin, 2025an KPI-a zenbaten geratuko da ez dakigu, igoeria zue planteatzen dezuna garbi dago, 3,5koa. Zuen idatzian, gaur esan duzue gaurko KPI-a 2,9 dela, guri pasatutako aurrekontutan zuen aurreikuspena urtea bukatzeko 2,3 da, hor badago kontraesanen bat, ez da? O kalkulua ezin nuen ondo egin, edo KPI-a badakigu aldatzen joaten dela. Nik uste dut 2,3 jartzen da bela. Zuet pasatutako dokumentuan 2,3 zuen aurreikuspena. Osea, 2,3, 3,5ken 2,3, 1,2. Bueno, behiratu, baina gu daukagun dokumentua da, zue pasautakoa, gu besterik ez daukagu. Nahi nebana esatea, ez dakite udal gobernuaren helburua dan 11%ra heltzea, progresiboki, guk hori ez dugu konpartitzen, guk ikusten dugu badaola margen bat, esan dugu dala 7,40koa, 2024an, dagon margena historikoa, eta 25an ikusiko. Orduan, guri 3,5koa Martinek osoan saldu den bezala, gehiagizkoa iruditzen zaigu, eta uste dugu, noski, zerbitzuak kalitatezkoak hori ados gaude, eta danok alegintzen gara, hori hola izan dadin. Beti esaten dugu, baita ere gero, aurrekontuak eta udal bat gestionatzen danean, danok itxen duen bezala gure gestio pertsonalean, gure gauzetan, hor bilau bidala, nundi murriztu gaztuak, eta guk uste dugu hori badagola egiterik, eta nahi bada, honen baten berba ingo horretaz, baina uste dugu hori inlekiela, eta hori alegin hori inbiako litzakela, gehiago biztanlei edo herritarrei gehiago karga handitua baino, gure ustez. Gero esan duzu, sartu zara, konkretu baten, basarretarrena, badakigu zuk esan dago kopurua, kopuruaretxik ez jaso. Zuek erabakitzen duzue, aplikatzia 3,5ko igoera, oso txikia da, ados, badakigu. Guk ez da ititza erabilizun kosmetikoa, ez dakit, ez. Gu lehen sektorea, bultzatzen dugu aldantana, eta badakigu, hau, ez da bela, ez da izango la panacea, basarritarrentzako, ez lehen sektorea, basarritarrentzako. Orduan, ez igo, hori da bat. Eta gero, joaten bagara besteak aztertzen, joan lekigu sartzen hor, baina, bentzet, esan duzu kosmetikoa dela, eta barkatu, gu kosmetika itxen ez gabitz, hau planteatzekoen. Besterik ez. Lehen esan dut, udal zerga politika
koherente izan behar dela emon nahi den zerbitzuekin eta transmituaren nahi den baloriekin, eta gehiago esango nuke udal batzan be koherentiak izan behar gala esan eta inakin, eta lehen aitzatu dut 2015 ez dut kasualidad ez aitzatu, eta 2019 artean, zeuk esaten duzun diferentzia hori ordenantza fiskalak eta KPI historikoaren, netako ez da referentzia bat, eman zuek erabili duzuen ez, igo inzan. Zena dutena da, ez da koherentia, gobernuan dagoen taldiak, eta zuek ordezkatzen duzuena momentu honetan, bere jardunian, diferentzia hori goze banian, urrengo urtetan, behin eta berriz, diferentzia hori jetxibia dela aldarrikatzen egotia. Edozen modutan, eta esan duten moduan, uste dut importantia dela, zerbitzu publikoen mantentzerako hartu beharreko neurri strukturalak hartzea, eta itxatu oso gastuaren jetxiera, da, por supuesto, inbeharrekoa da, pentsatu jakinean zaitela, baina bigarren kapitularen gastuaren azterketa batzutan eta bagabitz, eta inbeharreko kontua di, eta horrek aurreke kontuei begira ikusiko duzen maitza eukileiken, baina ordenantza fiskalak esan duten moduan uste dut, koherentiak eta autofinanziazio publikoa bermatzeko neurrixak bideratu beharreko zentzuan hartu beharreko erabakia diela. Zortzigarren puntue, inventarioaren zuzenketaren onarpena. Inventarioaren zuzenketak dauzka eragina 2024 abenduaren 31ko datarekin, eta, bialdu zitzaizuen alta, baja eta aldaketa proposamenak. Onartzearen aldeko botoak? Bago batez, onartuta gehatzen da. 9. Deba Goieneko mankomunitateko estatutuen aldaketa proposamena. Mankomuniak indako proposamena bidali zitzaizuen, eta proposamena da aldaketa hori onartzea. Onartzearen aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen dira. 10. Agitaz eta zien tarifak onartzeko proposamena. Da 2026ko tarifa berrien proposamena. Antolakuntza batzordetik pasatu zen eta proposamen bat bialdu zaizue. Onartzearen aldeko botoak, bago batez, onartuta gehatzen da. Eskaera eta galderen puntura, baina pasau baino lehen beste lau gai aztertzea planteatzen zaizue. Ostegunean eta ostiralean bidali zitzaizuenak. Bata da, udala eta erakunde autonomoen aurrekontuaren ejekuzioa 2025ko 2. hiruhilekoan kontu emate izango litzeke, besterik gabe. 2025-2027 dirulaguntzaren plan estrategikoaren aldaketa. 3. 13. kreditu aldaketaren onarpena, eta azkena, etxeko laguntza zerbitzua finantziatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatutako hitzarmenaren luzapena. Lehenengo eskatzen dugu, ea adosaeten gai horiek osoko bilkura honetan aztertzearekin. Aztertzearen aldeko botoak, bago batez hori onartuta, banan-banan jungo gara. Lehenengo esan dian bezala, udala eta erakunde autonomoen aurrekontuen ejekuzioa 2025ko 2. hiruhilekoan besterik gabe kontu ematen zaizue, jadanik diputazioa bialduta dago, eta da jakitun izateko. Gero, 13. kreditu aldaketa onartzea proposatzen da. Asaltzen die partidak, gehitzen baserribideetan da murrizketa batzuk da ere, baserribideetan eta liburutiko liburuetan, eta gehikuntzak, kantina, gorlako kantina, ursarea, eta liburuak eta argitalpenak kultura. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin. Puntu bat esalta behin dut, 10 aldeko botokin, eta 5 abstentziokin.
beste puntu bada 2025-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren aldaketa. Hor aldaketa planteatzen da osoetako tasi zerbitzua edo handitzeko partida 15.000-tik 30.000-ara. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 10 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Eta azkena, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatutako hitzarmenaren luzapena. Hasiera batean 4 urterakoa zen, ia 2 aldiz edo luzatu da, eta proposamena Aldunditik bidali dutena da beste urte baterako ere luzatzea. Batzordetik pasauta da. Onartzaren aldeko botoak, batez onartuta geratzen da. Eta azkena, eskaera eta galderak. Nik bukatu aurretik hitza hartu nahiko nukila oso labur, baina kontxiri aipamena inez. Makina bat urte udalian lanian paseta gero gaur izan da bere azkenengo plenua, eta ez nuke bukatu nahi udalbatzan izenian eskerrak emon barik. Udalbatza honekin 2 urte eta erdira doia, gutako batzukin ja 10 bat urte bai, Irune, Maite, Ainoa, Aitor, Ziortza, hortxe, eta udalian 30 urtetik gora ino ondoren uste da aipamen hori zor eta merezi txakua dela, eta eskerrak emonez, bide hona jarritzezke oba batzut. Eskerrik asko zoi ere, bale? Baita ere gure taldearen izenean, eskerrak emuteo, eta ez bakarrik gure taldearen, baizik gure aurretik ehondien alderdiaren taldeen izenean ere eskerrak emutea, bale? Eta ondo bizi eta aprobetxau. Hori da, suerte. Vale.